2000 eta 48. Urtean ere informazioa boterea izango da. Eta batez ere, askatasuna. Ez dakit ezin dut imaginatu zein bidetatik eta zein formatutan jasoko dugun informazioa, baina denen gainetik berriak euskaraz jaso nahi nituzke. Esate baterako, ondorengo. 2048. Urteko Euskal Herriko Bertsolari Txapelketa nagusiko finalean, sekulako kazetari andana etorri da atzerritik. Esaterako, Frantziatik, Espainiatik eta Kataluniatik.